arteko loturan eragin dezala, gure barneko grinak konpondu ditzala. Azaleko liskarretan laguntza askoa, musikaren doinua. Ondo. Zenbat denbora? Aione! Epai baikidean! Erretiro hartu nahi, baina utziko ez dugun probatzalea ala jartzen dure. Txalupa pintxoa. Kasinut pintoa pantumakan bizkatu behar duan. Jario tobila tomatitxerian barruko esprimitu. Eta gero jaman zerrara jarri gaitu. Gero tomatean beste erdila jarri gaitu.
egiteko pintxoa. Espero dugu asko gustatzea eta honen. Es que hiru herrera maila. Pintxako duten da sarkizuko batu jateko. Eta dazken osagaialia txaka maionesakin mezklatua. Gero, piper gorri jabezela eta azeituna bat eta pintxo bat. Eta hil nugu dena, Manes, ni, Oier Txuberria, Mikel, Oian Eskuero eta Eki. Zer, asko. Eta pintxo hori daka piper gorria azpitikan, tomatia, aguakatean, pero tomatia artian nola sartua, duan sartua nola, atuna, piper algoia dutara, ogilla, Urrengurako
gauzei gatza gotzian ez dago tobera. Faltadu nahiak eta faltadu marenek. Bale! Eonean! Iruditu zeigu, beste bat bazola, lana eta oso txukuna zola, naiz eta gero hoberen naiz izan, baina aipatzeko mogukua, eta hoi da Amona Mantangorri. Eskerrak epailei. Eskerrik asko. Horregatik, urren urtian hemen izango da baita, Eta zein da aukerena?